Eguerdion guztioi eta mila esker ona hurbiltzeagatik. Aurreko urteetan egindako lanari jarraipena emateko, oraintxe bertan izan dugu bilera bat Nafarroako gobernuarekin, Ogasun Departamentuko kontseilariarekin eta lehendakari ordeekin, eta gure aldetik bai Araiz jauna, bai Zabaleta jauna eta hirurok mantendu dugu esan bezala bilera hori. Beste urte batez helarazi diogu eta adierazi dugu gure jarrera proposatzailea beste aurrekontu batzuk negoziatzeko, aurrekontu onak Nafarroarako, eta esan behar dugu utzik ez garela abiatzen, ze indarrean badaukagu akordio bat, aurreko urtean sinatutako akordioa, ze nolako mailan bete egin den akordio hori izango da abiapuntua negoziazio berri bat egiteko, eta dakizuenez gastu sabaia, gastu ez finantzarioaren sabaia handitu da, hain zuzen ere 328 milioietan 5,5, eta zalantzarik ez hazkunde horrek balio behar du zerbitzu publikoak indartzeko eta blindatzeko. Eta gure aldetik esan bezala gure lehentasunak zerbitzu publikoak izango dira negoziazio honetan ere. Nazio artean eta estatu mailan ziurgabetasun handiaren aurrean hemen Nafarroan lan egiten jarraituko dugu, erantzuna emateko Nafar herritarron beharrei, eta hori izango da gure ibilbidea. Beti bezala diskrezio osoz negoziatuko dugu, baditugu urtero bezala lan oso intentsoa aurrean eta epe estuak, nola ez, bilerak mantentzen jarraituko dugu, eta beti bezala hori negoziazioz eta aurrera pausoak egon direnean edo lortuko dugunean akordio bat, partekatuko dugu beti egin dugun moduan publikoki ere. Euskal Herria Bilduren partez, beti izan gara exigenteak negoziazio bakoitzean, eta oraingo honetan exigenteagoak izango gara, baina helburu horrekin. Aurrekontu onak lortzeko Nafarroarako eta Nafar herritarrontzat. Hau da dena nire aldetik.